Valeria Fred.
Letístico Chana, amaitzen Andragari lehenbiziko postuan, Iantzi bigarren, eta Ingo Aritza hirugarren.
Hirugarren arrona sartu Andranari lehenbiziko postuan. Irantzien hasia Iñigo Arantzabal. Lasterka hasia Andranari amaitza lehenbiziko postuan. Bigarren posturako Pablo Parea. Pablo Parea. Iñigo Arantzabal eta Irantzi hirugarren. Lapitana. Urrengoa 6 izango ditugu osotara. Eta ondoren aur eta karete maileko jokatira. Azterra, azila.
Andra Mari aurretik, Paz Ziganda bigarren, Antxoan. Eta orantxe ere, Joaquin Lizarraga. Andra Mari aurretik, txingletan, Paz Ziganda. Antxoan eta Joaquin Lizarraga. Azken errondan sartu dira lau taldeak. Andra Mari aurretik berriz ere. Bigarren posturako lehian, Paz Ziganda eta Antxoain. Parean, Paz Ziganda eta Antxoain. Joaquin Lizarraga atera. Zatuan, hiru talde eta Joaquin Lizarraga txingak amaitzen, hau pagazte. Atera da Joaquin Lizarraga zakuarekin. Andra Mariko korrikalaria atera. Korrika Andra Mari eta lastera hasiko dira Antxoain eta Paz Ziganda, berdintasun handia. Andra Mari txapeldu. Hasi da Joaquin Lizarraga ere. Parean Antxoain eta Paz Ziganda.
posturako. Antxoan bigarren, Pase Ziranda hirugarren, eta Joaquin Lizarraga amaitzear, laugarren Joaquin Lizarraga. Bikan nautaldeak, zorionak, eta hirugarren urtzorako Joaquin Lizarraga A, Pase Ziranda B, Araxes eta Berriozar A. Bagatoz. Bagatoz ikasleak. Bagatoz gurasoak. Bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak. Bagatoz indar berriz. Bazatoz? Baztan ikastola aurre matrikulazioak egiteko epea zabalik martxoaren 9-tik 13. Informazio bilera martxoaren 4 izanen da arratsaldeko 4:30 parkeko ikastolan. Elizondon lanbide eskola. Hezkuntza eskaintza, lanbide heziketa berezia, ostatu eta garbiketa arloko laguntzailea. Oinarrizko mailako zikloa. Elementu metalikoen fabrikazioa, informatika. Erdi mailako heziketa zikloa. Administrazio kudeaketa. Erizaintzako zainketa lagungarriak. Natura inguruneko eta aisialdiko gidaria. Mekanizazioa. Goi mailako heziketa zikloa, administrazio eta finantzak. Zuzendaritza laguntza modularra. Haur-hezkuntza. Elizondon Santiago Karrika 15ean Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta bigarren eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zuritz aseguruak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguruak. Urtean unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen asegurua. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon. Beran Tokiona Institutoa. Mantenimentu elektromekanikoa erdi mailako zikloa eta mekatronika industriala goi mailako zikloa. Elektrizitatea eta mantenimendu elektrikoa. Bertan instalakuntza elektriko orokorrak eta industriarako mantenimendu elektrikoak lantzen dira. Mekanika eta mantenimendu mekanikoa. Bertan mekanizazioa, soldadura, doiketak eta mantenimendu mekanikoak lantzen dira. Pneumatika eta hidraulika. Bertan zirkuitu pneumatikoak eta hidraulikoak lantzen dira. Automatizazioa. Bertan makinak automatizatzen ditugu, automatak, pantailak, komunikazioak eta robotikak lantzen ditugu. Diseinu industriala. Bertan diseinurako programak lantzen ditugu. 2D eta 3Dko programak, 3 dimentsioko inpresioa ere lantzen dugu. Gai teknikoez gain, lan mundurako baliagarriak diren moduloka eta inguruko enpresetan praktikak izango dituzte ikasleek. Beran Tokiona Institutoa.
Araxes, Berriozar, Paz de Ziganda eta Joaquin Lizarraga. Berriozar aurretik, Araxes, bigarren, Joaquin Lizarraga eta Paz de Ziganda zakuarekin, atera da Paz de Zigandako korrikalaria, eta bigarren errondarako prest, Araxes eta Berriozar, hasi da Berriozar. Araxes ere bai. Paz de Ziganda ere lokotxa jartzen hasi da. Eta oraintxe Joaquin Lizarraga korrikalaria amaitzear. Hasi da lokotxa jartzen ere. Egoesiarko taldea. Txingetan Berriozar eta Araxes. Paz de Ziganda oraintxe. Zakulariak prest. Eta hasi dira. Berriozarko zakulariak Araxes ere bai. Korrika Araxes eta Berriozar, zakuak Joaquin Lizarraga eta Paz de Ziganda. Eta hirugarren txanda hastear, hasi da Berriozarko lokotxuntzailea. Araxes hartu da azken errondan. Paz de Ziganda ere bai. Joaquin Lizarraga korrika. Joaquin Lizarraga lokotxetan hastear.
Joaquin Lizarragako txingalaria hasiko da orain. Eta Berriozarko lasterkaria azken bi itzulietan. Araxes ere lasterka. Berriozar eta Araxes lasterka. Joaquin Lizarragako txingalaria bitan amaitzen eta Berriozar lehenbiziko postuan. Lan bikaina etxeko A taldeak. Araxes amaitzear. Bigarren Araxes. Eta talde zigandako korrikalaria atera da. Zakuan aldaketa Joaquin Lizarragak. Azken itzulian balde ziganda. Eta Joaquin Lizarragako azken aldaketa. Balde ziganda amaitzear. Hirugarren balde ziganda taldea. Eta Joaquin Lizarragako korrikalaria prest. Azken bi itzulia Egoizibarko taldearen korrikalariaren zat. Aupa gazte, azken itzulia. Itzuli bakarra lanak amaitzeko. Azken zuzengunea hartuta, amaitzear. Eta amaitu dute Joaquin Lizarraga. A taldea, laugarren postuan. Azken hiru multzoak izango ditugu orain. Hiru talde egonen dira laugarren multzo honetan. Balde ziganda A, Antxoain B eta Berriozar B. Antxoain aurretik, Berriozar bigarren eta Balde ziganda orain txamaituko du. Eta zakulariak, hasi dira Antxoain, Berriozar. Balde ziganda txingetan abaitzen. Antxoaingo korrikalaria Berriozarkoa ere bai.
Bigarren txandan hasita oso gertu Antxoin eta Berriozar. Talde Ziganda ere denbora berreskuratuta. Amaitzear Lokotxak, Antxoin aurretik Berriozar oraintxe. Antxoingo korrikalari aurretik Berriozarkoa orain. Talde Zigandakoa ere atera da. Eta hirugarren txandarako hasi Antxoin, Berriozar orain. Antxoin txingetara. Aurretik Berriozar orain. Zakulariak lanean. Antxoin eta Berriozarrek. Talde Zigandako txingalaria ere amaitzen. Eta zakularia atera da. Korrikalaria Antxoin eta Berriozarrek. Talde Ziganda ere atera da. Eta amaitu du Antxoinek. Bigarren posturako Berriozar.
Eta Paz de Ziganda azken zuzendunean hirugarren Paz de Ziganda. Laugarren multzoa amaiturik, bosgarrena jarraian Antxoain C, Basaburua B eta Joaquin Lizarraga B. Basaburua pizka bat aurretik. Bigarren errondan, lokotxuntzaileak hasteko prest. Basaburua, aurretik Joaquin Lizarraga. Oraintxe eta Antxoain ere bai. Txinetan Basaburua, Joaquin Lizarraga ere bai, gertu da. Joaquin Lizarraga, Antxoain, gertu ere bai. Korrikalaria prest, Basaburua, aurretik orainik ere, Joaquin Lizarraga orain.
Antxoain Orantxe aterako da. Hirugarren txandan sartuak dira Lokozitzen hiru taldeak eta distantzia oraindik ere mantentzen du Basaburuak. Hasi da txingalaria. Joaquin Lizarraga oraintxe. Eta Antxoain Orantxe. Distantzia handitu du Basaburua. Hasi da Joaquin Lizarragako zakularia ere. Antxoaingoa prest. Badoa Antxoaingo zakularia ere. Hasi da Basaburuko korrikalaria azken bi itzuliak. Joaquin Lizarragakoa ere bai. Aldetxoa dauka Basaburuak. Azken itzulia. Hasi da Antxoaingoa. Eta amaitzear Basaburua lehenbiziko postuan, Basaburua B taldea. Bigarren Joaquin Lizarraga B. Eta azken itzulian sartu da Antxoaingo korrikalaria. Azken zuzengunea amaitzear. Eta hirugarren postuan Antxoain C. Beraz, lehenbiziko bost multzoak eginak, seigarren eta azken multzoa izanen dugu jarraian, lau talde hariko dira, Antxoain B, Inigo Aritza. Txanda izango da hau, sokatiraren aurretik, eta prest, lehenbiziko kalean, Antxoain B, bigarrenean, Inigo Aritza B, hirugarrenean, Andramari hiru, eta laugarrenean, Basaburua A. Ea ba, Inigo Aritza aurretik. Basaburua eta Andramari eta Antxoain orai.
Andramari eta Basaburua pare-parean Inigo Aritza. Oso gutxi da, gertu da. Eta Antxoan korrika amaitzear. Era bat berdindua, lehenbiziko posturako leia. Basaburua eta Andramari, Inigo Aritza orain. Zakularia prest. Inigo Aritzak amaitu du. Distantzia kendu dio Andramari Basaburuari. Pare-parean dira Andramari eta Basaburua. Pare-parean segitzen dute Andramari eta Basaburua. Hirugarren txanda hastear. Basaburua, Andramari. Basaburua aurretik oraindik ere, baino gertu da Andramari. Inigo Aritza, txingetan atera da. Antxoain lokotxetan. Inigo Aritza, zakuan hasia. Aldaketa, aldi berean. Antxoain txingetan. Eta lasterkariak bi itzuli emateko prest, hasi da Basaburua, hasi da Andramari. Alde txikia dauka Basaburuak. Amaitzear. Basaburua aurretik. Basaburua lehenbiziko postuan, bigarren Andramari 3. Hirugarren posturako Inigo Aritza. Laizterka. Hirugarren Inigo Aritza. Eta hemen duzu ezakuarekin. Antxoan.
Korrikalaria hasi da, bi itzuli. Antsoainek lanak amaitzeko. Lehenbizikoa egina, azken itzulia. Antsoaingo korrikalariarentzat. Azken konoa, zuzenbidea eta amaitzean. Eta hortxe amaitu du. Antsoain B taldeak, beraz, amaitu da proba kombinatua, aur, kadete eta kimuen proba kombinatua, beraz, kimuek gaurko lanak amaitu dituzte, baina aur eta kadeteak sokatiran ariko dira orain. Elizondon Lanbide Eskola. Hezkuntza eskaintza, lanbide heziketa berezia, ostatu eta garbiketa arloko laguntzailea, oinarrizko mailako zikloa. Elementu metalikoen fabrikazioa, informatika. Erdi mailako heziketa zikloa, administrazio kudeaketa, erizaintzako zainketa lagungarriak. Natura inguruneko eta aisialdiko gidaria. Mekanizazioa. Goi mailako heziketa zikloa, administrazio eta finantzak. Zuzendaritza laguntza modularra. Haur hezkuntza. Elizondon Santiago Karrika 15ean Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta bigarren eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zurich aseguroak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguroak. Urtean unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen aseguroa. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon. Beran Tokiona Institutoa. Mantenimentu elektromekanikoa erdi mailako zikloa eta mekatronika industriala goi mailako zikloa. Elektrizitatea eta mantenimendu elektrikoa. Bertan instalakuntza elektriko orokorrak eta industriarako mantenimendu elektrikoak lantzen dira. Mekanika eta mantenimendu mekanikoa. Bertan mekanizazioa, soldadura, doiketak eta mantenimendu mekanikoak lantzen dira. Pneumatika eta hidraulika. Bertan zirkuitu pneumatikoak eta hidraulikoak lantzen dira. Automatizazioa. Bertan makinak automatizatzen ditugu, automatak, pantailak, komunikazioak eta robotikak lantzen ditugu. Diseinu industriala. Bertan diseinurako programak lantzen ditugu. 2D eta 3Dko programak, 3 dimentsioko inpresioa ere lantzen dugu. Gai teknikoez gain, lan mundurako baliagarriak diren moduloka eta inguruko enpresetan praktikak izango dituzte ikasleek. Beran Tokiona Institutoa. Kadeteak hasi dira. Eta aurrak ere bai.
Bravo, Antxoain! Antxoainetzat, kadete mailako lehenbizikoa. Eta aur mailan, ari da Andramari bi. Eramaten, Andramari birentzat, eskola bereko lehenbiziko taldearen aurka. Leku aldaketa eginen dute orain. Andramari bi ari da amaitzen eta bigarren tiraldia ere haientzat. 3 puntuak Andramari bi taldearentzat. Antxoainentzat bigarren tiraldia kadete maila. Goma barrura, aur mailan, Antxoain eta Basaburua, eta kadete mailan, Antxoain B eta Basaburua. Antxoaingo bi taldeak ezkerrean eta Basaburuko biak eskuinean. Kadeteetan Basaburua ari da eramaten, aurretan ere bai. Basaburuarentzat kadete mailako lehenbiziko tiraldia. Eta aurretan ere kolpe ederra Basaburuarentzat ere aur mailako lehenbiziko tiraldia. Bikain hasi dira beraz.
Basaburuko taldeak kombinoan bezala sokatiran ere. Ea, hemendik gutxira ikusten dugun helduen sokatira taldea Basaburuan. Oma aldaketa, ezkerrera Basaburuko bi taldeak eskuineran txoain. Urrengo tiraldirako prestatu, Berriozarko eta Inigo Aritzako bi taldeak, kadete zein aurrak. Erne kadete mailan Antxoain saiatzen ari da. Baina badoa Basaburua. Badoa Basaburua eta bigarrena ere bai. Basaburuko kadeteentzat. Aurretan lehia dago. Oma barrura, kadete mailako Berriozar eta Inigo Aritza. Basaburuarentzat ere bigarren tiraldia. Beraz, puntu guztiak Basaburuko taldearentzat. Beste bi tiraldi, Berriozar eta Inigo Aritza. Kadeteetan zein aurretan. Bikain Berriozar kadete mailan. Badoaz. Eta Berriozarrentzat lehenbiziko tiraldia. Aurrak ere hasi dira. Beno, berdinduta, aur mailako sokatiratik. Bigarren tiraldirako prest, eta urrengoak tiratzen, kadeteetan Antxoain A eta Basaburuan, aurretan Pade Ziganda eta Andramari bat. Bikain hasi da Berriozar, bigarren tiraldi honetan ere.
Eta bigarrena ere Berriozarko kadeteentzat. Bikain etxeko taldea. Oso ongi kadeteetan. Eta aurren bigarren tiraldia orain. Bigarren tiraldian, Berriozar eskuinean, Inigo Aritza ezkerrean. Eta kadete mailan sartu dira Antsoain A eta Basaburua. Berriozarrentzat, bigarren tiraldia ere, bikain. Bikain Berriozar, momentuz. Lehia betean, Antsoaina eta Basaburua. Eta goma barrura, Paz de Ziganda eta Andramari bat. Aur mailan. Basaburuarentzat, tiraldia. Andramarirentzat lehenbiziko tiraldia aur mailan. Eta kadeteetan gogordoa tiraldia Antsoain eta Basaburuaren artean. Basaburuarentzat tiraldi gogorra eta azkenean belatetik bestaldera ganda tiraldia. Andramari bat ezkerrean, Paz de Ziganda eskuinean. Urrengoak, Andramari bi eta Antsoain aur mailan eta kadeteetan Andramari eta Inigo Aritza. Goma barrura doaz, Andramari Arrosaz, Granatez Inigo Aritza. Eta bigarren tiraldia ere Andramari batentzat aur mailan.
Andramari eta Inigo Aritza. Inigo Aritzarentzat tiraldia. Antxoain eta Andramari bi. Astear. Parekotasun handia aur mailako tiraldian. Eta kadeteetan Inigo Aritza bikain. Bikain Inigo Aritza bigarrena ere. Haientzat. Eta aur mailan Andramarirentzat Antxoainen aurka. Eta kadete mailan Berriozarko taldearen bigarren tiraldia. Antxoain B, Berriozarren aurka. Hasi dira kadeteak. Antxoainentzat kadete mailan eta aurretan Andramarirentzat izan da bigarren tiraldia ere. Leku aldaketa kadeteetan Berriozar ezkerrera, Antxoain eskuinera. Eta aurretan Goma Barrura, Basaburua eta Berriozar. Goma Barrura, Basaburua ezkerrean, Berriozar eskuinean.
Hasi dira Antsoain eta Berriozar kadete mailan. Eta Antsoainentzat tiraldia. Beraz, bakoitzak 3 puntu momentuz sailkapenean. Kadete mailan hurrengoak Andramari eta Basaburua. Eta hemen dira Basaburua eta Berriozar. Goma barruan dira Andramari eta Basaburua kadete mailan. Eta oso berdindua aur mailako tiraldia. Basaburua eta Berriozar. Basaburuarentzat lehenbiziko tiraldia. Hasiera oso berdindua izan dute baina Basaburua gailendu da. Goma aldaketa. Andramari Basaburua. Kadete mailako bi taldeak ondoren prestatu Antsoain A eta Berriozar. Aurretan prestatu Inigo Aritza eta Pade Ziganda. Geldi, Basaburua eta Andramari. Eta bigarrena hastear Berriozar eta Basaburua. Bikaina hasi duen Berriozarrek. Presio handia dago sokan. Aur mailako tiraldi honetan. Basaburuarentzat amaieran barkatu. Hasiera bikaina egin du Berriozarrek, baina azkenean Basaburuaren aldera joan da tiraldia. Hurrengoak lehiatzen Inigo Aritza eta Pade Ziganda. Kadeteetan bertan dira Andramari eta Basaburua bigarren tiraldirako. Goma barrura, Inigo Aritza, ezkerrean, Pade Ziganda, eskuinean. Eta Basaburuarentzat kadete mailako tiraldia. Kadete mailako hurrengoa Antsoain A eta Berriozar.
Oso berdindua aur mailako tiraldi hau. Inigo Aritza eta Pade Zigandaren artekoa. Badoa Inigo Aritza. Bai, Sakandarrentzat tiraldia. Aur mailan Andramari bat eta Basaburua urrengo tiraldirako. Bitartean bigarrena Pade Ziganda eta Inigo Aritzaren artean, eta kadeteetan Berriozar ari da atzera eramaten. Azken kolpea Berriozarrentzat tiraldia. Hasi dira Pade Ziganda eta Inigo Aritza. Inigo Aritzarentzat tiraldia. Ez dinutxi Pade Ziganda. Berriozar eta Antsoainen bigarren tiraldia. Badoa Berriozar atzera. Amaitu du bigarrena ere Berriozarko taldearentzat. Aur mailan zuen ezkerretara Andramari bat, eskuinera Basaburua. Kadete mailan Gomara, sartu berri Antsoain B eta Inigo Aritza. Hasi dira Andramari eta Basaburua. Eta leia berdindua ikusten ari gara. Erdira bueltatu da soka. Eta orain Basaburuaren aldera egin du. Eta Basaburuko taldearentzat tiraldia. Antsoainentzat, Antsoain B taldearentzat kadete mailako tiraldia.
Toki aldaketa aurretan, Basaburua ezkerrera, Andramari bat eskuinera, eta urrengo tiraldirako prestatu Andramari bi eta Berriozar aur mailan, Basaburua eta Berriozar kadete mailan. Amaitu dituzte bi tiraldiak eta jarraian kadete mailan Goma Barrura, Basaburua eta Berriozar, eta aur mailan Andramari bi eta Berriozar. Hor dituzue kadete mailako Basaburua eta Berriozar. Kolpea Basaburuak. Eta Basaburuarentzat tiraldia zain egon dira itxoiten eta tiraldi bikaina. Aur mailan Andramari bi eta Berriozar.
Andramarirentzat tiraldia. Eta Basaburuarentzat kadete mailan. Toki aldaketa. Bigarren tiraldia ere Andramarirentzat. Eta kadete mailan sartu gara azken 5 tiraldietan. Andramari eta Antsoain B. Haur mailan, Antsoain eta Inigo Aritza. Eta kadete mailan aldaketa, Antsoain ezkerrera, Andramari eskuinera. Badoa Antsoain kadete mailan. Antsoainentzat kadete mailako tiraldia Andramariren aurka. Erne aur mailan ez baita amaitu. Orain bai Antsoainentzat tiraldia aur mailan. Kadeteak Antsoain A eta Inigo Aritza. Eta aur mailan Basaburua eta Apalde Ziganda. Tiraldi hau amaitzen denean.
kadete mailan Inigo Aritzarentzat, eta aur mailan Antxoinentzat aur mailako tiraldia. Urrengoak tiratzen aur mailan Basaburua eta Pade Ziganda prest dira gomara sartzeko. Eta kadete mailan Inigo Aritza ezkerrean, Antxoain A eskuinean. Inigo Aritzarentzat kadete mailako tiraldia. Prest dira aurretan Basaburu azkerrean eta Pade Ziganda eskuinean. Kadete mailan azken 3 tiraldietan sartu gara. Andramari eta Berriozar. Badoa Basaburua. Basaburuarentzat tiraldia. Ay, qué aburrimiento, mi niña. Venga, Ivonne, ánimo. Prest dira Andramari eta Berriozar kadete mailan. Bikain hasi da Berriozar. Eta azkar batean Berriozarrentzat tiraldia. Hasi da tiraldia, Pade Ziganda ezkerrean, Basaburua eskuinean. Eta tiraldi hau ere Basaburuarentzat. Kadete mailan Badoa gutxinaka Berriozar atzera.
Eta Berriozarrentzat tiraldi hau ere. Hurrengo taldeak kadete mailan Basaburua eta Inigo Aritza, eta haur mailan Andramari bat eta Berriozar. Eta kadete mailan lanak amaitu dituzte gaurkoz. Andramarik eta Berriozarrek egin dituzte tiraldi guztiak. Eta orain azken lau taldeak izanen ditugu. Goma barruan jada Basaburua eta Inigo Aritza. Eta haur mailan Andramari bat eta Berriozar. Basaburua amaitzear, eta bai Basaburuarentzat tiraldia. Aurretan bikain Berriozar. Orain ongi eusten Andramari. Berriozarrentzat azkenean tiraldia. Anda, pues me sonaba, A mí me sonaba. Me entiendo como cara muy mítica. Lurrera bi taldeak Inigo Aritza eta Basaburua, eta Basaburuarentzat azkenean tiraldia. Berriozar ezkerrean, Andramari bat eskuinean. Eta oraingoan Andramarirentzat izan da tiraldia, beraz berdinketa Berriozarren eta Andramari baten artean. Puntu bana talde bakoitzarentzat. Amaitu dituzte lanak kadete mailan ere Inigo Aritzak eta Basaburuak, eta azken tiraldia kadete mailako sokatira txapelketa amaitzeko Antsoain A eta Antsoain B. Anda. Antsoain se queda aquí. Ya vamos. Y yo también, a ver. Bastante. Si no, se voy a la Qué bien que ha venido el padre.
Hasi da azken tiraldia, Antsoaingo bi taldeen artean. Eta Antsoain B, azkar. Andramari B eta Inigo Aritza, haur mailako tiraldia. Eta Andramarirentzat tiraldia. Kadete mailan toki aldaketa. Eta orain ja, hau bai azken tiraldia izango da. Eta ondoren aurrak prestatu bigometan ariko zaretelako. Bueno, en 5 minutos, ya no tomamos tarjetas. Eta Antsoain B taldearen garaipen horrekin amaitu da kadete mailako txapelketa. Bagatoz. Bagatoz ikasleak. Bagatoz gurasoak. Bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak. Bagatoz indar berriz. Bazatoz? Baztan ikastola aurre matrikulazioak egiteko epea zabalik martxoaren 9-tik 13. Informazio bilera martxoaren 4 izanen da arratsaldeko 4:30 parkeko ikastolan. Elizondon lanbide eskola. Hezkuntza eskaintza, lanbide heziketa beresia, ostatu eta garbiketa arloko laguntzailea. Oinarrizko mailako zikloa. Elementu metalikoen fabrikazioa, informatika. Erdi mailako heziketa zikloa, administrazio kudeaketa, erizaintzako zainketa lagungarriak. Natura inguruneko eta aisialdiko gidaria. Mekanizazioa. Goi mailako heziketa zikloa, administrazio eta finantzak. Zuzendaritza laguntza modularra. Haur-hezkuntza. Elizondon Santiago Karrika 15 Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta 2. eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zurich aseguroak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguroak.
Urtean unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen aseguroa. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon. Beran Tokiona Institutoa. Mantenimendu elektromekanikoa erdi mailako zikloa eta mekatronika industriala goi mailako zikloa. Elektrizitatea eta mantenimendu elektrikoa. Bertan instalakuntza elektriko orokorrak eta industriarako mantenimendu elektrikoak lantzen dira. Mekanika eta mantenimendu mekanikoa. Bertan mekanizazioa, soldadura, doiketak eta mantenimendu mekanikoak lantzen dira. Pneumatika eta hidraulika. Bertan zirkuitu pneumatikoak eta hidraulikoak lantzen dira. Automatizazioa. Bertan makinak automatizatzen ditugu, automatak, pantailak, komunikazioak eta robotikak lantzen ditugu. Diseinu industriala. Bertan diseinurako programak lantzen ditugu. 2D eta 3Dko programak, 3 dimentsioko inpresioa ere lantzen dugu. Gai teknikoez gain, lan mundurako baliagarriak diren moduloka eta inguruko enpresetan praktikak izango dituzte ikasleek. Beran Tokiona Institutoa.